Arratsalde honoi, ongi etorri Peru Rodriguezen prentsa orgora, zeran guren horrera. Arratsaldeon, Peru, lehenengo zelan, bigarren mailan ja partidu batzu jokatuta, behar bada futbol gehiago emaitzak baino, edo ze sensazio daukazuzuk? Hau bat, zalde honen gota bain. Bai, izen lehik ez, partido batzuk oso nahendikin ditugu, gisa da azkenengo lau partidotan ez dula lortu 3 puntuak etaratzia, eta, sensazioak onak izen die partido gehienetan, momentu askotan, eta ezer, bidia nik uste dute iguala dala, eta jarraitzuku, eta seguru emaitzak laizterra joko diela. Toña Ibar, Gipuzkoako derbi bada, berezia da noski, bigarren mailan behar bada partidurik esanguratsuena zuentzat? Bai, azkenian Ibar Gipuzkoar talde bakarra daukuna, eta guk Ibar urte askoan ziar ikusti du lehenengo mailan, eta egisa ilusio berezi bat itzen dozkula, eta ezer, ara joango ga 3 puntuen bila. Bigarren mailan jokatzea desberdina da, ez? Zelaian noski, presioa, esan nahi dut kritikak, komunikabideen esaten dutena, lagunek partidu gehiago ikusiko dituzten noski, hori igartzen da? Azkenian nik uste dut norberak ipintzen dela baitxa presinua, ez? Norbera da, bere ekintzen ondorixoak jaso dituana, eta izen lehike komunikabideetan eta reperkusio gehiago eukitzia, baina gu ez gaurretan zentratzen, hori futboletik kanpoa hon futbolan parte da, baina horrek ez dauzku guria dependitzen, eta gu ondo jokatzean saiatzen ga. Bai, hor. Beru, arratsaldeon. Pasáis de jugar en campos de Primera Federación, hacerlo ahora en Anoeta por circunstancias, pero también en Gran Canaria el otro día, en la Rosaleda, en fin, en campos que son de primera división. En lo personal, ¿cómo te estás viendo ante, digamos, aficiones que aprietan mucho más? Euskaraz, Erantzun euskaraz? Bai. Vale. Arkatu. Estela euskaraz gal. Azkenean folian jokatzen duen danoi gustatzen jaku olako taldien eta olako zelaixetan jokatzia. Eta nik uste hori, Primera Federazionetik bigarren mailara salto kalidaldi aparte, hola baitxa estadixotan eta reperkusio gehiago hola, saliak eta horrik inguratzen da dana. Eta asko oso beto nik uste dut, politxa guala. Baitane, ezakit kalea dizun. Pixka bat datuak eta begiratuta Peru, Eibarrek etxean jokatuko partidak irabaz egin ditu, zuek etxetik kanpo berriz oraindik ez dakizu ezerten irabaztea egia da estadio handietan lortu dituzuela edo jasan dituzuela porrot horiek ipurua beste erabateko estadioa da. Ez dakite horrek eraginik izan dezakeen eta nola ikusten duzun partida hori. Nik uste dut guk egarri daukula, jutengan zelai bakoitzea 3 puntuen bila jungo gala, eta egisa ez duela lortu ondio puntuatzea etxetik kanpo, baina ez da bosat preokupaitxo eskuna. Guk gugan konfiantza ondixa dauku, eta inungo daik ez dauku partio honein gula, eta ojala 3 puntuak zuetara ekartzia. Bai, aser. Ne aldetik azkena, Antzulatik gertu dago Eibar, Donostia baino. Zureko inguruko jendia? Antzuelan egisa jende asko nahi dabela Ipuruara jutia, eta seguro Antzolako lagun, familiar eta inguruko jende asko ongo dala Ipuruako armaietan, Eibarraken jun biharrian esan ze animatzen. Oso do, eskerrik asko, bai, azken galdera, ez? Vale. Venga, bertzei. Gero arte.